Inkesta soziolinguistikoen arabera, 1981an, Euskal Herri osoko 16 eta 24 urte bitarteko gazteen artean, euskaren ezagutza 22an kokatzen zen. Baina 2021an, 30 urte beranduago, kopuru hori bikoiztu baino gehiago eginda. 48ra iritsiz. Gazteak bejonde izuela, hori bai datua. Olatz, nabarmena da, gazteak gero eta euskaldunagoak direla, ez da? Bai, 30 urte atzera egiten badugu, Euskal Herrian 10 gaztetik 2 euskaldunak ziren, eta... Bi besterik ez, Bai. Eta gaur egun, Euskal Herria hartuta, 10etik ia 6 dira euskaldunak. Lurraldeka, ezberdintasunak egon dira. Igoera apalena iparraldean gertatu da, eta eaen nabarmenena, igoera nabarmenena gaur egun 10etik ia 8 euskaldunak dira. Bai, esan behar da, geroz eta gazte euskaldun gehiago ditugu, eta horiek euskaldundu dira batez ere eskolatik, bigarren hizkuntza bezala jaso dute. Eta hobeto moldatzen dira euskara ezten beste 2 erderetan, eta horrek eragina du, erabileran, eta bar. Beraz, Euskal Herriko egoera guztiz aldatu da, azkenengo urte hauetan. Bai, 80ko hamarkadan euskara bizi berritzeko ekimenak bideratu ziren hain zuzen hiztun berriak sortzera, hezkuntza formala eta helduen euskalduntzen bidetik, eta horrek eman ditu bere fruituak. Bai, adibidez, duela 30 urte gutxien gaztek erabiltzen zuten, eta gaur egun aldiz zenbat eta gazteago orduan eta gehiago hitz egiten da euskaraz. Erabilera aipatu duzu, ezagutzatik erabilerara aldago jauzerik edo nola gabiltza erabileran? Gizarte elebidun batean erabilera beti egongo da ezagutzaren azpitik. Batzutan badirudi gure helburua izan behar dula, hainbeste euskaldun gara, erabilera ere hortara iritsi behar dula. Eta hori ez da erreala, horrek ez suposatuko luke euskaldunok, elebidunak izan da ere, harremanduko ginatekela gu bakarrik, euskalduno bakarrik. Eta hori ez da gertatzen, eta ez du gertatu behar ere, ez? Eta orduan, gauza bada gaitasuna, eta gero faktore ezberdinen arabera egiten dudan autu hori. Eta ze faktore dira, horre garrantzitsuenak? Nagusienak esango nuke, batetik testu ingurua, zure harreman sarea, zure inguruan zenbat euskaldun dauden, hizkuntzari ematen diozun balioa, prestigioak, eta zure hizkuntza autuan horrek ere eragina izango du, eta eragina izango du lehen aipatzen genuen gaitasun horrek ere, ez? Gaztean kasuan gainera, gazteak sozializazio prozesua garrantzitsua da, eta garrantzitsua da esan nahi duten hori ondo asaltzea, txispakin asaltzea, beraz, hobeto moldatzen bazera beste hizkuntzan eta ez badaukazu bestelako motivaziorik identitarioa edo ideologikoa edo nekez egingo duzu gehiago kostatzen zaizun hizkuntza horretan. Lehen aipatu duzu Euskal Herrian euskara gehien egiten dutenak haurrak eta gazteak direla. Bai. Hau hemen gertatzen da, baina leku gutxitan gertatzen da hori, ez? Hizkuntza gutxituen artean. Hizkuntza gutxituetan askotan gertatzen da belaunaldi zaharrek hitz egitea gehiago, ez? Adibidez, lehen aipatutako kale neurketak metodologia hori erabiliz, hemen egiten dugun Euskal Herrin, egin ditugu Galesen 5 herrietan neurketak. Hor Galesen bada irla bat, Inismun izenekoa, ipar-mendebaldean dago, eta bertako garapen agentziak eskatu ziguten, interesatzen zaigu zuek egiten dezuten hori, ahozko erabilera hemen ere neurtzea. Eta 5 udalerri horietan guztietan gazteek hitz egiten dute gutxien. Eta aldiz, 5etik 4etan adinekoak eta helduek gehiago. Beraz, denborarekin adinekoak dira eta helduak hitz egiten dutela gehien, arrisku egon daiteke hizkuntza hori desagertzeko. Zure ustez esparru landu beharko lirateke lehentasunez gazteen artean erabilera sustatzeko? Nik uste dut sustatu behar dela gaztei interesatzen zaion hori. Eta zer interesatzen zaio gaztei? Gaztei interesatzen zaie kirola, musika, ikusentzunezkoak, sare sozialak, lagun artea, beraientzat oso garrantzitsua da lagun artea. Gazteek esaten ziguten, nire kuadrilla familia bezalakoa da. Ia familia bestain besteineko garrantzia du adin batzuetan gehiago. Esan nuke, bai. Eta lagun artean, egoera ezberdinak ondo adierazteko, humorez, amorrua, pena hori guztia, asaltzeko baliabide linguistikoak behar dituzte, beraien nahi duten txispa hori lortzeko.
Ez daukazu inpresioa helduok gehiegi eskatzen diegula gaztei hizkuntza kontuetan? Bai, eskatzen dieguna helduok egiten ez dugun hori. Eta lehen hasierako datuetan esan dugu gazteek eta aurrek hitz egiten dutela, helduek eta adinekoek baino gehiago. Eskatzen diegu eta gainera nolabait badago kontu eske bat, ez? Gehiago espero genuen eta hori jasotzen dute beraiek. Nik uste begirada aldatu behar dela edo modua eta gazteek informazio oso interesgarria ematen digute hizkuntzaren egoerari buruz. Beraz, esango nuke gehiago galdetu beharko geniekeela eta batez ere gehiago entzun.